antzezlan horrek hiru zati dauzka. Lehenengo zatia da, hor kontatzen da pixka bat Mandasko dukea eta dukesaren bueno, historia, hortik lotzen da beste historia batera, askoz ere lotuagoa dago umetan guretzat Kristina Eneak suposatzen zuena. Guretzat umetan jolaslekua zan, guretzat hemen fantasia, mundu magikoa zegoen, lamiak, hemen eraikitzen genuen gure fantasia guztia, ez hemen zegoen guztiarekin. Eta hirugarren ipuinean badago pixka bat kontzientzia edo naturari lotutako ba, esnatze hori, ez? Momentu batean Gladys del Estalek egin zuen lana, ekologia eta naturarekiko oreka horrek zer suposatzen duen, eta hiru historia horiek lotuta, hiruak protagonista, hiruetan protagonista emakumea da. Hori da pixka bat jo genuen aria ba, fundazioaren 10. Urte urren honetan, jendeari parkearen historia beste modu batera kontatzeko. Bidai bat izango da. Askotan, gauza asko jakingo ditu eta beste batzuk ez ditu jakingo. Gauza batzuk benetazkoa dira eta beste batzuk ez dira. Uste dut oso egokia dela ba, parke honetara etortzea, arratsalde pasan, ratu atsegin bat antzerki bat ikusi. Antzerki horretan berez rodai bada eta rodatu egingo da pelikula bat. Hortan parte hartu daiteke eta azkenean da, familia, umeak, helduak, lagunekin, bakarrik etorri eta gozatzeko aukera bat. Besteik ez.